Ongi etorri. Eskerrik asko egunon. Gaur 8 diputatuen kongresuan hitz egin genuenean ziurrantzean zegoen Sánchez presidente hautatua izango zela, sorpresarik ez da izan eta jada Sánchezen gobernuak egin du lehen ministro kontseiluaren bilera osatu duten gobernuari dagokionez ze iritzi duzu? Indargurerik, ahulgunerik ikusten diozu? Bueno, ikusi behar, ez, ministroak bakarrikan ez dira garrantzizkoak, ministro kontseilu batean eragin handia izaten dute ere organigramak eta ministeritza bakoitzaren organigramak. Bueno, horrela ikusita argazkia ministroena, ba denetarik daukagu, ez? Mantendu dira struktura batzuk, egitura batzuk nahiko intokableak direnak estatu horretan, defentsa eta barne saila, adibidez. Beste batzutan berrikuntzak daude eta bueno, ez jakintasun horrek ere oraindik ba aukerak irekitzen ditu ikusi behar eta beste batzutan ba mantentzen da eta kontinuidade bat antzematen da politiketan, ez? Ba ikusiko dugu eta esan bezala, nik uste beste organigraman dauden persona horiek ere klabeak izaten direla, ez? Ikusiko da. Euskadiko Alderdi Sozialistako ordezkaririk ez dago. Gobernuan, Nafarroako sozialisten ordezkari bat bai, Elma Saiz izango da Gizarte Segurantza eta Immigrazio ministroa. Ez dakit horrek sarreraz ez erronik adierazten ote duen? Bueno, ez dakit nik elkarte autonomoko EAEko inor ez egotea, nolabait hori, nolabaiteko akats bat edo falta bat balitz, bueno, Nafarroa hor dago, beraz, alderdi horretatik ikusita, ikuspegi horretatik ikusita, nire ustez ongi dago, ez? Bueno, eta Podemos gobernutik kanpo geratu izana edo utzi izana, hori akatsa da zure ustez? Nik uste horrek eragina izango duela eta pena dela, zen nahi dut. Pena dela, ze Podemos gobernuan egoteak eragina izan du, eragin ona izan du, nire ustez, ezkerreko politikak egite aldera, eta nola baitere anistasunaren edo plurinazionaltasunaren arira, behintzate, bazuten horrelako jarrera garbiago bat, ez? Bueno, akatsa, geroak esango du, baina nik ustez pena bat badela, ez? Aportazioa ona egin dutelako, nire ustez, legegintzaldi honetan, eta horrela dia gauzak, tamalez, Espainiako ezkerrean, ez? Badirudi trajektoria hori betidanik mantentzen dela, eta takit pena bada ere, horrela da, ez? Gobernuaren egonkortasunari eragiterainokoa izan daiteke, haustura? Ez zait iruditzen, nik uste gertatuko dena izango dela, sumarretik ateratzen badira eta badirudi horrela izango dela, prensa irakurtzen balin badugu, eta erdiska esaten diren gauza horiek esaten balin badira eta giaztatzen balin badira, nik uste dute aterako direla, eta orduan, bueno, eukiko genuke aurrean, ezkerreko taldeek 19 diputatuz osatutako talde bat, ez? Euskal Herria Bildu, BNG, RC eta Podemos kasu horretan. Beraz, bloke horrek nik uste dut eragina egiteko, baliogarria izango dela ezkerreko politikak aurrera eramateko. Zuek gertuago sentitzen zarete, Monterok eta Belarrak ordezkatzen dutenetik, Podemosek ordezkatzen duenetik, Sumarrek ordezkatzen duenetik baino? Sumarrekin harreman onak ditugu eta ondo eramaten gara eta lankidetza ona izango dugula seguru nago, ez? Barne gatazka horretan ez gara sartu eta ez zait iruitzen gainera sartu behar dugunik, ez? Nahiko liatuta dago berai bakarri beste inor berriro gainetikan sartzeko, ez? Bueno, plurinazionaltasunaren gai horretan argiagoak izan dira Podemosekoak Sumar ikusteko dago, baina bueno, badaude ere pertsona batzuk Sumarren daudenak eta erabat sinestuta daudenak, ez? Horretan beraz ikusiko dugu, ez? Entzun dizugu Sánchezek bere diskursoan lurralde arazoari heltzeko borondate osoa ikusi diozula.
Kontua da orain hori nola artikulatuko den legealdi honetan. Ikusten baldin baditugu alderdi desberdinekin Sánchezek egin dituen akordioak formula desberdinak aipatzen direlako. EAJ-arekin egindako akordioan aipatzen da, Euskal Erakundetan ulertzen dugu legebiltzarrean alderdien akordio balortu behar dela, eta Madrilgo gorteetan ere bai, eta EAJ-PSOE jarraipen batzorde bat izango dela. Juntzekin egindakoan ere alderdien arteko jarraipen batzorde bat aipatzen da, eta auzi nazionala horra aztertzea. Aldiz, RC-rekin generalitatea gobernua mai bat dago hor. Zuen iritziz, zein da jarraitu beharreko bidea, zein izan daiteke lurralde auziari heltzeko formula eraginkorra? Ba, nik uste guzti hoiek kontutan hartuta, eraginkorrena, izango litzatekela, ba guztion artean lotzea, hau da, bai katalanak eta baita euskaldunak batera joatea. Hori uste eraginkorrena izango litzatekela eta estatuaren aurrean ba nolabaiteko planteamendu amankomun bat eramatea. Ez dakit posible izango den ala ez. Segia da hemen bakoitzak bere aldetik begiratzen duela eta gauza komplikatu egiten direla. Edozein kasutan gai hau aurrera eramateko tentu handiz ardura handiz, konpromisa handiz eta zuhurtziaz jokatu behar dugula uste dugu. Eta, ba, lehen esan dudana, ba, uste egokiena katalanak eta euskaldunak batera joatea izango litzatekeela, hori ez bada posible, bakoitzaren ritmoak desberdinak direlako, ba, gutxienez euskaldunok, bai, eaman komunean, eraman beharko genukela, Madrilen aurrean planteamendu berdina, bai EAJ-ak, bai guk, eta hemen adostu inbar den zerbait da. Hau ez da alderdiei dagokien gai bat, hau herri bezala, honek herri bezala interpelatzen gaituen gaia da. Aukera dago orain, hainbeste urtetan zinezkoa zirudiena planteatzeko, eta aukera hau aprobetxatu behar dugu, eta baztertuz gainera politikoki edo alderdi kerioiek, ez? Uste etor, bai eman behar dugula aurrera pauso bat gauzak egiteko eran eta konzeptzio horretan, ez? Herri bezala inporta zaigun gai badela eta herri bezala jokatu behar dugula. Eta hori hala izan dadin, mugimenduri badago? Bueno, hitz egiten da, ez? Eta nik uste dut denok garela kontziente ze garrantzia duen, une berezi bada, garrantzia handia du, esan bezala urteak pasa ditugu gai honetaz ezintzela hitz egin ere, eta ezinezkoa zirudiena orain bapatean mai gainean dugu, mai gainean eta aukera hori dago, ez? Beraz, serioztasun guztiarekin ikuste dut badela momentua politika egiteko, bai Madriletik eta baita Euskal Herritik ere. Zer iruditzen zaizue EAJ-ak eskumenen transferentziatarako egindako akordioa, besteak beste segurantza sozialaren kudeak eta eskualdatzea aurre ikusten duena, hori bi urteko epean egingarri ikusten duzue? Ez dakit Madrile ditu eskuak horre ba mugitzeko. Aber, nik ikusi dudana urte hauetan da nahi denean gauzak egiten direla eta azkartu egiten direla eta batzutan abiadura bizian gainera, ez? Amnistiaren legea zein pentsatu behartzun duela lau hilabete, ba egina egongo zala, ez? Eta aurkeztua. Beraz, nahi denean edo beharra dagoenean egin egiten da. Ikusiko da, ez dakit, epeak hor jarrita daude, ohituta gaude Madrilek transferentzi kontuetan atzeratzen eta atzeratzen ibiltzea, gizarte segurantzaren da seguraski momentu honetan eta zintzilik dauden guztien artean ba, beraiei zailena iruditzen zaiena, ez dakit ze gertatuko den, baina ondo dago eskuratu egin behar dira, transferentzi guzti horiek, batez ere ez bakarrikan guk eukitzeagatik eskumen horiek, baizik eta herriaren interesak defendatzeko eta herritarrek behar dutenei hobeto erantzutekonik. Horrela ikusten dut eskumenen kontura, ez da eskumenak eukitzea edukitzeagatik, baizik eta politika onak egiteko, horretarako baliatu behar ditugu eskumenak. Amnistia legea aipatu duzu, urgentziazko bidetik tramitatuko da azkenean diputatuen kongresuan, espero izatekoa da, senatuan, PPek egindako erreforma horren eraginez geldialdi bat ere izango dela, ze aurre ikuspen egiten duzu amnistiaren aplikazioari dagokionez, kontuan hartuta epaitegietatik ere egongo dela saiakera horren ondorioa geldiarazteko?
Bai, saiakera guztiak egongo dira eta alde guztietatik. Baina ni baikorra naiz. Nik uste indultuekin ere gertatu zen pirabira eta polemika guzti hoiek apaldu ziren berehala eta ja inork ez du hitz egiten indultuei buruz eta egia da nolabaiteko antesala bat zela ez amnistiarena. Gauzak ondo balin badoaz eta zentzumenez jokatzen balin bada, nik uste dut ona izango dela, gauzak beste plano batean jarriko direla Kataluniaren auzia dela eta horrek onurak ekarriko ditula benetan atzean dagoen gaiari heltzeko eta gaia beti ere lurralde arazoa da. Amnistiaren legearen atzean dagoena hori baita. Ikusten duzu protestak gutxitzera egin dute azkenengo ordu hauetan sumatzen denagatik, badago egia esan biharko greba badeitu da ere boxen partetik, baina iritzi publikoaren zati zabal batean gutxienez esango zenuke gaia amortizatua dagoela. Nik ez nuke ez dakit amortizatua oraindik estatuko egiturak ba oso lotuta daude eta badago horrelako joera bat ba ez dakit gutxiesteko edo horrela Madrilen edo Espainia osoan estatuan gertatzen ari dena, baina eskuinari nik ez nuke gutxietziko daukaten arriskua. Ze hor dago. Eskuina urtetan zehar ultra eskuina hor egonda isilean ez dakit beren leizazuloietan sartuta bazirudien etzeudela, baina hortzeuden eta beraien privilegioak eta beraien estatusa pixka bat ikutu denean, orduan atera dian bezala. Orduan, kontu handiz uste eta serio hartu behar den gaia da, ze badakigu zer ekar dezakeen ultra eskuineko botereak eta nik uste ez diela erretiratuko hain errez. Egia da negua datorrela eta kalean egoteko agian ez dutela hainbeste adorerik izango segurunago ezetz eta hori jetxi egingo da. Baina beste tokietatik ere heldu dezakete eta gertatzen ari diren mugimenduak, bai judikaturan, militarren artean, gauza guzti horiek ere ultraeskuinaren eragina bada. Eta usteet horretan jarraituko dutela. Europako parlamentura eraman zuen atzo eskuinak amnistiaren inguruko eztabaida hau. Iruditzen zaizu, Europatik etordatkiokela ohartarazpenen bat, Espainiako gobernuari auzi honen inguruan? Hor ere presioen arabera egiten dira hainbat gauza ez, baina eta atzo ikusi genuen, inolako interesik ez zuela piztu, ni momentu batean ikusi nun eztabaida eta apenas ez zegoen diputaturik bertan eta prensa, Europako prensan ere inolako importantzirik eman ez dioten gai bada. Egingo dute, seguraski, pentsatzekoa da, rekomenzion esaten duten horietako abisu bat, baina benetan nik uste dut Europan beste modu batetara ikusten diala gauzak, estatu espainolean ikusten estian bezala ez. Ahots eta sentsibilitate asko jarri beharko dira ados legealdi honetan, edozer gauza, edozer ekimen edo lege aurrera ateratzeko, aurrekoan baino ahots gehiago jarri beharko zarete ados. Lege eta erreforma gutxiagoko legealdi aurre ikusi behar dugu? Agian bai. Agian, eta nolabait ideia hori ja gobernutik etorri da, ez? Lege gutxiago egin nahi dituztela oraingoan. Egia da aurreko legegintzaldia produkzio masibo bat izan zala legeena eta dekretoak eta patxara pixka bat ere batzutan hobeto etortzen dela, ez? Baina bueno, eta aurreko legegintzaldian hainbat eta hainbat lege ateraziala. Zintzili dauden gauza asko daude oraindik eta garrantzia dutenak. Mosalegea hor geratu zen eta atera behar balin badute beste modu batetara planteatu beharko da, ze bestela ez da aterako. Lan erreforman ere hor bazter batean geratu ziren hainbat kontu atera behar dira eta hobetu egin behar da eta badaude beste lege batzuk ere, ez? Zintzili geratu ziren jendeak hainbeste edo komunikabideek hainbeste importantzia ematen ez diotenak, baina guretzako ere badutenak, ez Euskal Herritik begiratuta, adibidez, zinema legea
kasu. Badaude lege batzuk atera behar dianak, eta, bueno, nik uste batzuk aterako diala, segurazki ez da izango ez, aurreko lege gintzaldian izan genuen produkzio masibo hori. Lan erreformari dagokionez, zuek etzen duten babestu, etzitzaielak heldu, zuentzako ezinbesteko ziren hainbat neurriri, besteak beste kaleratzen gatik indemnizazioak areagotzeari. Ikusten duzu gobernua, orain horri heltzeko prest, zeintzuk dira zuek maigaina jarriko dituzuen minimoak? Ba, minimoak bere horretan planteatuko ditugu, aldez aurretik jarri genitunak, ez? Hori baita tramitazioko soldata hoiek ere. Guzti horrei erantzun bat eman behar zaio, eta gai sozialak mai gainean jarriko ditugu, eta baita ere lurralde arazoari dagozkionak ere aurrera, eta gero askatasunekin zer ikusia duten legeak eta neurriak. Harritu zaitu COEk gutxieneko soldata igoetzeko bere kabuz egin duen proposamenak? Ez da lehenengo aldia. Ze, bueno, botatzen dute horrelako deklarazio batzuk ematen dutenak oso garrantzia handia dutenak, eta benetan ez da. Osea, KPIaren betik jartzen ditu soldataren igoera horiek. KPIa igotzen balin bada eta hein berdinean, inkluso esango nuke gehiago ez bada igotzen soldata minimoa, jendea pobretzen jarraituko du. Hori da egia. Orduan, gauza batzuk aurkezten dira izugarrizko aurrera pausua baliz bezala, eta atzean dagoena ez da hori. Legealdia beraz Espainiar estatuan martxan jarri berri, itxura guztien arabera hemen Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak epe laburrean izango direnean, labur hori ez dakigu, 4 hilabetekoa, 8 hilabetekoa izango den. Nola eragingo du hemengo hauteskunde giroak eta geroko gobernuaren osaketak legealdiaren, estatuko legealdiaren garapenean? Bueno, danak dauka zer ikusia, ez? Eta nik espero dudana ez dakit nola zer eragina izango duen, zientzia fikzioa egitea litzatekelako momentu honetan, baina nik espero dudana, eta ez nik bakarrik, baizik eta nik uzet Euskal Herritarren gehiengoak espero duena dela, nola baite mai gainean jarri diren auzi horretan, lurralde auzian, hemendik ere, horrelako bultzada bat izatea, ez horretarako balio dezala, ze beste aukera baten aurrean agian ez gara egongo, beraz, aprobetsatu egin behar dira tresna guztiak eta hemendik EAetik eta baita Nafarroatik ere etorri daiteken bultzada bere bizikoa da. EH Bilduren lehendakari gaiari buruz badakizu zerbait? Badagoelako jakin mina jakiteko norri izango den? Bai, bueno, abenduan hasiko gara, gai hau jorratzen, eta segurunago ateratzen den hautagaia onena izango dela, eta oso ona izango dela gainera. Gauzak aurrikusi bezala gertatu baziren, minutu gutxi barru, goizeko 9:00 sartu behar zuen indarrean, Hamasen eta Israelen arteko suetenak, adostutako sueten horrek, badirudi momentuz airean dagoela hori, eta atzerapen bat etorriko dela. Pedro Sánchez, Espainiako gobernu presidentea, uneotan Ekialde Hurbilean da, batzartzekoetan da, Israelgo gobernuko ordezkariekin, eta aginte nazional palestinarrekoekin, ezer espero duzu bideia honetatik, eta Espainiako gobernuak ezer egin dezake gatazka honen sakoneko konponbiderako? Noski baietz, noski egin dezakeela. Ze hemen Palestinaren kontuari begiratzen badiogu azken urtatan gertatu dena, eta azken hamarkadetan esango nuke gainera, izan da beste aldera begiratzea, eta estatuak beste aldera begiratu dute, Europak beste aldera begiratu du, eta hortik dator gaur egun bizi dugun sarraskia. Gainera, Sánchez gaur egun Europako presidentea da, eta beraz, bere postu horretaz ere baliatu beharko luke, bukatzeko, sarraskia bukatzeko, esateko, eskatzeko eta exigitzeko, nik uste dute baduela nolabaiteko boterea hori eskatzeko, eta Palestinari emateko behar zaion soluzioa, eta dela estatu bat, rekonozitu izan dedin, estatu bat bezala, eta guztia amaitu da dira lehen bailen. Ba, Mertxe Aizpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengo bater arte.